Ostiralon guztioi Euskalgintza Kontseiluak mobilizatzera deitu ditu euskaltzaleak abenduaren 27an Bilbon. Gaur urteko batzar nagusian euskararen normalizazioak dituen erronka nagusiak eta abenduko ekitaldia aurkeztu dituzte euskalgintzako ordezkariek. Eusko Jaurlaritzak ibilgailuak erosteko laguntza sorta berri bat iragarri du. Programak 5 milioi euroko hasierako inbertsioa izango du 2.000 auto eta furgoneta ordezkatzeko helburuarekin. Laguntza 3.500 eurora artekoa izango da ibilgailua ordezkatzeko. Protesta egin dute beste behin ere Bilboko hainbat bizilagunek Sader eta Profersa lantegien jarduera ete dadila eskatzeko. Auzotarren salaketaren arabera, hondakin industrialen tratamendu planta abandonatuta dago eta horrek hauts emisioak eragiten ditu inguruko auzoetan kalteak sortuz. Kalean da Araba euskarazen bideoklipa Arbasoen su txikia etenik gabe. Mikel Urdangarinek sortu du Arabako ikastolen jaiaren abestia eta Kirmen Uribek jarri dizkio hitzak. Albisteak xehetzen hasiko gara orain EITB-ko erredakzio kontseiluek samina eta etxipena adierazi dute Andonialdekoa EITB-ko zuzendari nagusiak Eusko Legebiltzarrean asteazkenean esandakoaren harira. Ikuspegi praktikotik eta kudeaketaren aldetik baldintza hori oso zorrotza izan daiteke eta horrek mugatu egin lezake komunikabideen kudeaketan esperientzia duten hautagaien aukeraketa batez ere hedabide digitalen esparruan. Andonialdeko EITB-ko zuzendari nagusiak Eusko Legebiltzarrean asteazkenean esandakoen harira samina eta etzipena adierazi dute EITB-ko erredakzio kontseiluek. Ohar bat kaleratu dute eta bertan aldekoari leporatu diote euskara oztopo gisa irudikatzea eta bat egitea euskararen kontra zabaltzen ari diren ebazpen eta mezuekin. Haren diskurtzoak EITBek euskara normalizatzeko egiten duen zeregina urratzen duela gaineratu dute, eta esandakoak zuzentzeko eskatu diote. Konfidantza kontu bat da, asuntoan konfiantza politiko bat, konfintza bat, baita ere EITBren misioarekiko. Alegia, profesionaltasuna hizkuntzarekin lotu egotea, entzun ditugun astakeriak azken aldian asko dira, baina testuingura ere garrantzitsua da, porque testuingura ematen da euskeraren eta euskal kulturaren aurkako erasoaldi eta uldarraldi baten aterkipean. EH Bilduk eskatuta Eusko Legebiltzarreko EITB-ko kontrol batzordean agerraldia egin behar zuten EITB-ren sozial media eta EITB.euseko zuzendariak eta EITB-ko giza baliabideen zuzendariak. Baina ez ziren azaldu eta Andonialdeko EITB-ko zuzendari nagusia soilik mintzatu zen. Ark, Nagore de los Ríos, EITB-ren sozial media eta EITB.euseko zuzendari gisa kontratatzea defendatu zuen. Naiz eta euskarazko bat hizkuntza eskakizunik ez izan. Esan zuen maila hori izateak mugatu egin dezakela hedabideen kudeaketan esperientzia handia duten profesionalak aukeratzea. Eta kasu horretan, bat euskara maila izateak komenigarria zela baina ez beharrezkoa. Lab sindikatuak otsailean salatu zuen EITBek manipulatu egin zituela lan eskaintza horren oinarriak. Urtarril hasieran euskarazko bat maila izatea zen lehendabiziko baldintza eta hurrengo oinarrietan etzen halako betekizunik eskatzen. Kaleko afari solidarioak eta hiritarron harrera sarea herri mugimenduek etxerik gabeko migranteak lolekutik kanporatzen ari direla salatu dute Donostian. Kaleko afari solidarioak eta hiritarron harrera sarea herri mugimenduek agerraldia egin dute Donostiako udaletxe aurrean azken desalojo arrazistak salatzeko. Izan ere salatu dute intentsitate handiago ari direla kalean lo egin behar izaten duten migranten lolekuak uzten. Inor ez da ilegala eta desalojo arrazista gutxiago udal baliabide gehiago aldarrikatuz, duela urtebete baino gehiagotik gertatzen ari diren eta gorrotoa sustatzen duten arrazakeria ekintzak aitzetsi dituzte. Salatu dute kanpaina bat egiten ari direla magretarren kolektiboa zuzenean segurtasun ezarekin eta delinkuentziarekin lotzeko. Gorrotoa sustatzen dute beste gizarte hedabide batzuekin batera
Kanpaina bat egiten ari dira magrebtarren kolektiboa segurtasun ezarekin eta delinkuentziarekin zuzenean erlazionatzeko, eta gazte horien aurkako indarkeria adierazpenak eta ekintzak sustatzen ari dira. Kanpaina horren baitan kokatu dute besteak beste, udalak egia auzoan afari solidarioak legezkanpo utzi izana. Edota azken ekintza, aterpea izateko etzola batzuk eraiki zituzten hainbat mutil horietatik ateratzea. Tartean, auzoan inolako arazorik sortu gabe gizarteratze prozesuan dauden gazteak. Azken egunotan, 11 gazte Manteo ingurutik atera dituzte, aurrez abisurik eman gabe. Udaltzaingoak, ertzaintzak eta nazionalak batera. Txikitutako hainbat txabola eta lapurtutako euren gauzak. Aitortu dute ulertezina egiten zaiela zein gogor tratatzen diren hain justu ere egoera okerragoan daudenak, eta udalari exigitu diote gazteen jasarpena eten dezala. Aintzat har dezatela voluntarioen lana eta irtenbideak bilatzeko elkarrizketari ekin diezaiotela. Ulertezina egiten zaigu zein gogor tratatzen diren, hain zuzen ere egoera okerragoan daudenak. Ezer ez daukatenei eta kalean errefusatzera behartuta daudenei. Ahal duten lekuan eta haiei emateko gai garen baliabide urriekin. Izan ere, gogora dezagun, ez daudela kale egoeran nahi dutelako. Baizik eta hori delako hirian lehen hilabete luzeetan eskaintzen zaien gauza bakarra. Kasek eta hiritarron harrera sareak gogorarazi dutenez, iazko urrian kalegorrian taldeak egindako zenbaketaren arabera, 413 pertsona zeuden Donostian lo egiteko aterperik gabe. Hala eta guztiz ere, La Sirena neguko udala aterpetzea 100 leku dituenak 5 egunetan baino ez dute zabaldu. Etxegabetzen gaiari heldu zona Hego Euskal Herriko egoerari buruz eginiko analisia Maitea de Feliperen eskutik. Gasteizko udalak 3 familien etxegabetzea iragarri du. Lehenengoa apirilaren 23an abiatuko du. Honen guztiaren aurrean, Gasteizko etxebizitza sindikatu sozialistak Hego Euskal Herriko etxebizitzaren egoera landu du. Datuak aztertzeaz gain, etxegabetze hauen atzean dauden benetako arrazoiak zeintzuk diren ikertu ditu. Gasteizko udalak 3 etxegabetze iragarri ditu datozen hilabeteetarako. Lehenengoa apirilaren 23rako dago hitzartuta. Hain zuzen, Alde Zaharrean bizi diren bizilagunak kaleratu nahi ditu. Jakinda, 3 familiek seme-alaba adingabeak dituztela. Gasteizko etxebizitza sindikatu sozialistak prentsaurrekoan salatu du udalak Ensantze 21 deituriko agentziaren bitartez eskura dituen baliabide guztiak martxan jarri dituela etxegabetzeak azkartzeko, epaitegi eta gizarte zerbitzuetan presioa eginez. Izan ere, adierazi dutenez, hustu nahi dituzten etxeak urtez egon dira okupatuta eta orain etxegabetze hauek abiaraztea udalak Alde Zaharrean egin nahi dituen alokairu sozialei erantzuteko da. Gaineratu du, erakundeek familia hauek moratoria eskatzeko prozesua zaildu dutela, izan ere, 3 familiei zaurgarritasun egoera sistematikoki ukatu zaiela jakinarazi du. Kontuan hartu behar da, familia hauei zaurgarritasuna ez bazaiela onartzen, ezin izango direla etxegabetzeen moratorioan sartu, eta beraz, kalean geratuko direla. Apirilaren 4ako Bilboko Zurbaran Barri auzoko familia baten etxegabetzea zegoen aurreikusita. Hala ere, CaixaBankek atzeratu egin du. Naiz eta ASET sindikatuak adierazi duenez, bankuak ez die ziurtatu data berri bat jarriko ez dutenik. Gainera, alokairu soziala luzatzea ukatu dietela jakinarazi du. Gasteizko etxebizitza sindikatu sozialistak ikasturtea hasi zenetik 98 norbanako hartatu dituztela adierazi du. Joan den ikasturtean berriz 134. Gainera, momentu honetan irekita dauden 55 etxegabetze kasu kudeatzen daudela aditzera eman dute. Joan den urtean sindikatuak etxegabetzeen inguruko analizi bat egin zuen. Jasotako datuen arabera gaur egun etxegabetze gehienak alokairuko etxebizitzetan gauzatzen dira. Hauek ez ordaintzeen ondorio dira nagusi. Hala ere, kontratuen luzapena ukatzearen ondoriozko etxegabetzeen kopuruak zertzobait gora egin du. 2020 urtetik aurrera etxegabetzeen kopuruak behera egin duela ondorioztatu dute. Naiz eta oraindik ere kopuru hori 2007 urte aurreko maietatik gora mantendu den. Etxebizitza sindikatuak argi utzi nahi izan du, botatzeek eguneroko errealitatearen parte izaten jarraitzen dutela. Eta bataz bestean, 2021ean eguneko 3 botatze gauzatu zirela Hego Euskal Herrian.
2013tik 2022 urtera arte, Hego Euskal Herriko botatzeak aztertu dituzte CGPJak egindako txosten batean oinarrituta. Horren arabera, 10.067 botatze egin ziren Euskal Autonomia Erkidegoan. Nafarroan berriz, 3.450. Azken urteei erreparatuz, Hego Euskal Herrian 2019an 1.372 botatze exekutatu ziren. 2020an desente egin zuten bera, eta 889 abiatu ziren. Pandemia garaia zela kontuan hartu beharreko datua da. Gauzak horrela, tendentziak gora egin zuen berriro 2021 eta 2022 urteetan, 1.110 eta 1.001 botatze exekutatu ziren. Hipoteka kuoten igoerak eta alokairuaren prezioaren igoerak eragina du ezinbestean gaur egungo etxebizitzaren arazoan. Testuinguru horretan, etxegabetzeen demanden kopuruan igoera ematen ari dela salatu dute. Horren arrazoia, etxebizitzarako sarbidea geroz eta mugatuagoa dela, eta horrek sektore pobretuenen arazoa ez ezik, deskonposizio egoeran dagoen klase ertainarena ere badela adierazi dute. Bitartekaritza zerbitzu berria jarri du martxan Oiartzungo udalak bizilagunen artean egon daitezkeen tirabiretan edo liskarretan zubilanak egin eta adostasunetara iristea laguntzeko. Gatazkak korapilatu aurretik soluzio bideak bilatzen saiatzeko zerbitzua da eta xehetasunak azaltzeko Olaia Lasa ongizate zinegotziarekin eta Xanet Elizeaga bitartekari lanetan dabilen udaltzainarekin bildu gara. Oiartzuarra zara eta bizelagunen batekin liskarren baduzu, zaratak direla txakurren batekin edota lusaien batekin, bada Oiartzungo udalak bitartekaritza zerbitzu bat abiarazi du herritarren ongizatea sustatu asmoz. Sortu da pixkat behar batetik, gaur egun arte, bai udaltzainetatik, bai ongizatetik, beste modu ez ofizial batean, inden lan bat izan da, ez? Iritsi dien liskarroiek soluzio bide bilakatzen. Honekin dakagun helburua da, oain arte modu naturalago batean edo indenoi, ja pixkate formalizatu, forma bat eman, eta bitartekari lan egingo duen pertsona, Xanet izango da, pixkat formatu gai honen inguruan. Eta helburua zein izango litzake, helburua da herritarren artean egunerokotasunean sortzen dien liskar txiki edo bizikidetza arazo horiek, gehiegi korapilatu baino lehen, edo eta epaite egitara iritsi aurretik, soluzio bat bilatu edo adostasun batea iritsi, ez? Garrantzitsu ikusten dugu adostasun hori, askotan epaite egitara jutzen dugunean, normalian galtzaile bat eta irabazle bat ateatzen da epaite egitatik, eta modu hontara lortuko genuke, bi aldeen arteko adostasun bat, pentsatuaz etorkizuneako bizikidetza hori adostasun baten ondoren erresagoa eta hobiagoa izango dela. Eta azkenean, herritarren bizikalidadia hobetuko genukela, ez? Inorrentzat ez delako erosua bere egunerokotasunean liskar horrekin bizi beharra, ez? Normalian liskar horiek gaina bizilagunekin edo ez gertuko jendeakin egunerokotasunean ikusten zuen jende horrekin izaten dira, ez? Orduan, garrantzitsua horrei irtenbide bat bilatzea. Egokina izango litzake, herritarra bea gure bila etortzia, bai udaltzain gora etorrita, edo udaltzain gora deituta, eta eskatzia bitartekaritza bat, gatazka badakan momentuan. Baina, orain artekoetan, oandik jendeak ez dakien ez zerbitzu hau prest dagoela, gu jungea ikusten degunean gatazka bat dagoela, bai lankideen aldetik, edo ikusi dugulako lehendik handagoen gatazka bat, gu jungea behaien bila, eta eskaini dieguz bitartekaritza zerbitzu hau. Partaidetza borondatezkoa da, bi aldeek behar dute aurrera eramateko borondatea, eta nahi dutenean utz dezakete. Era berean bitartekari lanetan dabilenak blokeatuta daudela ikusiz gero, edota jarrera honik ez dela, bertan bera utziko luke prozesua. Gu azkenean inpartziala gea, neutrala gea, nik egiten den gauza bakarra da, beraien lagundu erabakiak hartzen. Erabakiak behaiek hartuko dituzte, nik ez dut epai lanik egiten, nik ez dut behaiek hartuko dute erabakiak hartzeko zea bere daukate, eta eduki behar dutena da jarrera bat, bai errespetuzkoa eta empatiazkoa bestearekiko. Hori eskatzen zaie hasiera-hasieratik. Honea datoz gauza konpontzea, orduan konpontzeko eduki behar dute jarrera bat positiboa eta helburu horiek aurkitzeko modukoa. Bitartekaritzan parte hartzeko konpromiso batzuk hartu behar dira. Konpontzeko borondatea izateaz gain konfidentzialtasuna ezinbestekoa izango da.
hau konfidentziala da alde guztitatikan, bai behaien aldetikan eta bai gure aldetikan. Bilera hauetan hitz egiten dena, nik bakarrikan dakit, eta ez dut, nire lankideekin ez dut komentatzen ezer. Eta nik ere batek esan dakoa bestearekin ez dut hitz egiten, eta elkartzen dian arte batak bestearen berri ez du edukitzen. Ona daukana bestalde da, ez daukala inongo gasturik. Epaitegitara jute bazea dauzkazu gastuak, bai diruz eta bai mentalak, eta hau izaten da, azkenean da prozesu bat, udalak hartzen du gure gastua, eta behaiek ez daukate inongo gasturik. Eta beti daukate aukera, ongi ateratzen ez bada, epaitegietara jotzeko. Orduan, probatzeatik ere ez da ezer galtzen. Prozesua azkarra dela esan digu bitartekaritza lanetan dabilen udaltzainak. Normalki astean ordubeteko saio bat egingo da. Aurreneko saioa bakarka da, prozesuak nola funtzionatzen duen azaltzeko. Eta gero ja, bi aldeak onartzen badute bitartekaritzan prozesua hastia, orduan ja berriro barnek hartzen ditut, eta behaiek kontatzen diate bere gatazka nondik datorren, beraien ikuspuntua gatazkarena, eta nik hortik hartzen ditut datuak, eta ikusten detenean ja biak elkartzeko modua, elkartzen ditut, eta hor ja bien artean iristen dira adostasunetara, edo ez. Baina, bueno, saiatzen da adostasunetara iristea. Liskarrak normalian izaten dira, gehiengo bat izaten da bizilagunen arteko orduzkanpoko soinuak edo liskarrak edukitzen dituztena behaien artean. Izan daitezke ere bai, txakurrekin dauden liskarrak edo landa eremuan mugan horko 20 zentimetron gora bera horiek ez diala adosten zeinenak dian edo pasuak, animaliak pasatzea lursail batetik bestea. Horako gatazka ugari izan daitezke honekin konpontzea egongo litzakena. Prozesu honen bidez diote bi aldek irabaz dezaketela eta emaitza oro har positiboa dela. Urte hasieran hasi zen Xanet kasu hauek eramaten, 5 bat kasu eraman ditu, egia da pare bat ja itxita daudela eta itxi dien horiek ondo bideratuak izan direla, orduan nik uste dut herritarrentzako zerbitzu positiboa dela. Gero ematen digu jarraipen bat, bukatutakoan, hilabetera edo deitzen digu, ondo di joan, edo pixka trakestu dan, edo behintzat jakiteko gauza aurrera di joala. Finean Oiartzungo udalak bilatzen duena da dagoeneko nahiko judizializatuta dagoen gizarte hau ez gehiago judizializatzea. Euskal Herriko instituzioek armagintza sektorea babesten dutela salatu du gaur Bilbon LAB sindikatuak. Adi. Euskal Herriko instituzioek armagintza sektorea babesten dutela salatu du LAB sindikatuak Bilbon eginiko ekintza baten bitartez. Enpresen garapenerako Euskal Agentziaren egoitzaren aurrean protesta egin du sindikatuak, genozidioarekin negoziaziorik ez leloa zuen pankarta baten atzean, Palestinari elkartasuna adierazteko eta enpresa askok genozidioarekin eskuratzen dituzten etekinak salatzeko. Euskal instituzioetako arduradunek armagintzan inbertitzea merkatu aukera bikaina dela argudio izatea kritikatu du sindikatuak eta negozio gisa aurkeztu du. Sindikatuak ohartarazi duenez, Europa gerrarako prestatzen ari da eta gerrara eraman nahi gaitu. Eta horretarako sindikatuaren ustez gerra ekonomia bat prestatzen ari da mundu mailako langile klasearen kaltetan. Berrarmatze politika hauek bake eta elkarrizketa kulturaren aurrean lehenesteak ustezko defentsa eta segurtasunaren izenean gerrak eta gatazkak areagotzea dakarrela dio sindikatuak Palestinak gordintasun osoz jasaten ari den moduan. Gogorarazi dutenez, espoliazio, genozidio eta suntxiketa politika kolonialista hauek Gazan 50.000 pertsona hiltzea ekarri dute, 1,9 milioi pertsona indarrez leku aldatzea eta Gazako lurraldea guztiz suntsitzea. Hori guztia dela eta LAB sindikatuak premiazkotzat jo du Israel sueten aldarrikatzera behartzea eta horretarako sionismo genozidarekin dauden akordio eta lotura guztiak apurtzea. Alde batetik, beraleko sueten iraunkor bat exigitzen diogu Israeli. Eta bertzalde batetik, nazioarteko komunitateari eskatzen diogu, konponbide integral baterako mekanismoak ireki ditzan. Eta horretarako, Israelekin eta sionismoarekin dituen harreman politiko, kultural, sozial eta ekonomikoa bertan bera utzi behar dituzte. Era berean, euskal industria politikan paradigma aldaketa integrala funtsezkoa dela aldarrikatu du. Paradigma berri bat behar dugu. Eta paradigma berri horrek bake kulturak eraiki behar ditu. Zertarako, gatazken konponbiderako elkarrizketa eta negoziazioa sustatzeko.
Azken finean, elkartasunean, elkarbizitzan eta bakean oinarritutako mundu berri bat eraiki nahi dugulako. Zertarako mundu horretan herri guztien eta pertsona guztien eskubideak errespetatuak izan daitezen. No es una guerra, es un genocidio. Sagardoa, ardoa eta patxarana dira betidanik Euskal Herrian ekoiztu diren edari ohikoenak, baina ba aldakizue vodka eta whiskyaren hemen gure lurretan sortzen direla, Basque Moonshiners enpresak Gasteizen edari destilatu hauek ekoizteko apustu egin zuen duela 11 urte, ezagutu dezagun. Sagardoa, ardoa eta patxarana dira betidanik Euskal Herrian ekoiztu diren edari ohikoenak, baina ba aldakizue vodka eta whiskya ere hemen gure lurretan sortzen direla? Basque Moonshiners enpresak Gasteizen edari destilatu hauek ekoizteko apustua egin zuen duela 11 urte. Eurek aurrera eramaten duten prozesua duela 70 urte baino gehiagoko tradizioan oinarrituta dago. Basque Moonshinerrak orain dela 80 urte, Gerra Zibila arloan, hasi zen idea guzti hau gure arbasoek destilatzera ikasi zuten Italia soldadu batengandik, lehenbike txiki batekin, da Fontetxan, Arabako herri batean, eta hortikan 2014an, hiru lagun, Fontetxako 3 lagunek, enpresa bat sortu zuten, Basque Moonshinerrak, tradizio familiar hori jarraitzeko ideiarekin, eta lehen euskaldun whiskya egiteko ideiarekin. Vodkaren ekoizpenarekin eman zituzten lehenengo pausuak, baina denborak aurrera egin ahala beste edari batzuk sortzen hasi ziren, esaterako whiskya edo ginebra. Hasieratik ideia whiskya egitea zen, baina whiskya azkenean antzinatu egin behar duzunez, beste produktoren bat behar genuen gure katalogoan dirua mugitzeko eta euskal whiskya egiten jarraitu ahal izateko. Azken finean gure identitatearen parte gerturako lehen gaiez osatutako produktuak ekoiztea denez, Arabako patatarekin lan egiten hasi ginen, euskal vodka bat egiteko ere bai. Edariak ekoizterako orduan, 100% tokikoak diren produktuak erabiltzen dituzte, garagarra eta patata besteak beste. Gure lehen gai nagusiak batez ere dira Arabako patata eta Nafarroaldeko garagarra. Nozean behin bitxikeriak egiten ditu, adibidez barandi bat, okendoko txakolinarekin, baina hori ez da gure aktibitate printzipala. Ez dira gutxi whiskya sortzeko eman behar diren urratsak. Prozesua luzea eta xehetasunez beteta dagoela argi utzi digu. Izan ere, ardoa egon den upeletan egoteak zapore gantzutu eta delikatu bat ematen dio. Prozesua zumea izateaz gain luzea ere bada, eta hori izan da jasan behar izan duten zailtasun bat. Izan ere, 11 urteko historia baino ez du enpresak. Ezaugarri dugu, destileria bezala, single malt bat egiten dugula. Hau da, whisky bat non prozesu guztia destileria berberan egiten da. Garagarra egotu egiten dugu eta lortutako irinarekin egosi eta azukre ertzigarriak sortzen ditugu. Azukre horiekin hortzidura alkoholiko kompletu bat egiten dugu, Euskal Herriko legamiekin, destilatu eta herrixatik datozten barriketan gordetzen dugu, 5, 10, 15 edota 21 urtez. Naiz eta edariak Gasteizen Araban sortu, gehiengoa kanpora esportatu behar dute. Beti ere, enpresatik bertatik moderazio edatearen garrantzia azpimarratzen dute. Azkenean, hemen, Euskal Herrian eta penintsulan orokorrean, pentsatu behar duzu, jendea edaten du futbol ekipoa izango balira bezala, bakoitza dauka berea, eta bere gurasoen berbera da, eta horrekin eskontzen da, ez da bertatik ateratzen. Baina gazteria, gero eta gehiago prest, gauza berriak probatzeko, pasatu gabe, eta nik pozik nago horrekin. Euren lana ezagutarazteko helburuarekin bizita gidatuak antolatzen dituzte. Hauetan, prozesuak zehaztasunez ezagutu eta bizitzeaz gain, ekoiztutako edari desberdinak dastatzeko aukera izaten dute bertaratzen direnak. 15 euroren truke whiskya egiteko prozesua zehatzago azaltzen dugu, eta bukaeran hemen destilerian egiten ditugun edari guztien daztamen eskalonatu bat egiten dugu. Non Euskal Herriko whisky egiteko tradizioa primeran ulertu ahal izango dezakezu. 25 urte bete ditu Kaotiko talde arabarrak, Xabi Aldaz Kaotiko taldeko bateria jolearekin elkartu gara.
25 urte bete ditu kaotiko talde arabarrak. 25 urtez egonda oholtzen gainean, herriz herri kontzertuak ematen eta abestien bitartez egoera eta sentimenduak helarazten. Orain, zaleei urte hauetan guztietan alboan egon izana eskertzeko disko berria bildu dute. Horretan, euren ibilbidean zehar sortutako 25 abesti birgrabatu dituzte, bestelako ukitu batzuk emanez. Abiadura handiko denbora bat, ez? Osea, 25 urte asko nabari du, baina azken finean oso motzak izango guri. Azkenean dinamika bat hartzen duzunean, diskoak, irak eta hori dena hartzen, nabari du denbora geldi duela, baina gortu gara, eta ditxe bertan, 25 urte bete ditugu, ez? Eta horrelako gauza bat ospatzea, uste genuen beharrezkoa zela. Azkenean hori da familia bezala, ez? Edo bikotearekin bezala. Badaude momentu batzuko hobeagoak besteak baino, baina gakoa edo gure jarraitzeko ahalmen hori izango diteke ondo eramatea, ez? Eta arazo txiki horiek erazoak sortzen direnean hitz egitea dena, ez? Azkenean hori, gertuko jendearekin bezala. Soluzionatzea gauzak eta gero gogoak izatea eta horrela egiteko indar hori ateratzea. Ideia izan zen pixka bat, opari txiki bat egitea zale guztientzat eta guri ere, ez? Azkenean gure hor ibili gara beti beste batzuk ikusten, beste batzuk goraipatzen eta esan genuen, guretzat ere goraipan txiki bat egin marko dugu eta 25 urte ospatzea ez da gutxi, ez, orduan. Ateratzen ondela urte pare bat, ideia pixka bat ola gainetik, pensatu genuen hobeto zela bergrabatzea bestiak eta, bueno, eta hor 25 abesti, ez, erokeri hau egitea. Azkenean, gau ez da izan gauza bat ideiak ez ditugulako, ez? Azkenean jende asko esaten du, igual 25 urte ondoren, ez daude ideiak, horregatik egite dute bilduma hori, eta, bueno, gure kasuan ideia pilo ditugu, ez, lokalean grabatzen ditugula maketak eta historioak. Eta esan genuen, hau geratu ondoren, egingo dugula beste disko hainbeste tortzen diren moduan. Besti batzutan esaten duzu, ez? 25 urte ondoren eta letra berberak gaur egun balio izatea pena bat da, egia esan, ez? Tristura emate dizu, zer azkenean kritika egiten dugunean gustatuko litzaiguke hori pasatua izatea, ez? Lehenko gauzak, baina ikusten dugun moduan berriro jatziko genituzke, azkenean mundua ez dago bat ere ondo eta gero onda okerragoa eta orduan. Hor daude letrak, 25 urte ondoren eta balio dute, baina pena bat, bai. Hasierako sala hauek, ia denetan dena salduta, dena gortuta, ez? Jendea baita ere oso gotxu ikusi da, gu ere gauza horrekin 25 urte bete ditugula, bere sentimentu asko, ez, jarri diogu gauzari, eta espero dugu horrela jarritzea, ez, eta horrela egotea bira osoa. Jendea dago oso atope, eta eskertzekoa da, ez, ati esatu duzu 25 urte ondoren, igual ez duzu lehengo tiroia, adibidez, edo ez dokazu lehengo indar hori, baina gu beti jarraitu dugu, ez, pixkat, moldatzen, ez, urteetara eta hori, dosifikatzen gauzak eta indarrak, baina bai gaudela lehenengo gunean bezala, ez, gogotxu eta jendea ikusten da bira honetan baita ere dagoela, ez, oso atope. Ez azkenean 25 sortutan, ez dakit zenbat kontzertu emango gehituzke, baina pilo bat izan dira, baina beti daude batzu bereziak, ez. Netzako berezia beti izango da, Altsasuko gaztetxean eman genuena, ez, nire lehenengo kontzertua. Eta gero baita ere, jaialdi erraldoi hauetan, batzutan ere, ikusgarria izaten da, ez, hor zu ikustea kartelonetan, zango nuke, oraindik ez duguna jo, baina azken arroken egingo duguna, ez, Gasteizen, adibidez, izango la hostia. Hor daude talde pilo bat, guztuela joko dugula beraiekin, izango da guretzat placer bat, ez, eta, zaila ego zaigu hor, beste mailara egitzea, ez, baina, saiatuko gara, eta kontzertua, emango dugu dena, ez, beti bezala dakiguna ematen. Astelenean ikusiko dugu berriz elkar, asteburu ona pasa. Gure barneko sentimenduen ahotsa, herriak abestu zaskatua izan nahi zuen, kantuetan geratu da bizitakoa. Zenbat borroka galduta zenbat garaipen, zenbat abesti bihotzetik abestuta, orain badirudi dagoela dena galduta, ta gure ametsak kantuetatik baztertuta. Jarrezazu berri jarrezazu kantura, oroitzapen etxosita zegoen saso.